Bueno, kaixo, ongi etorria, hauxe da bigarren programazioa, eta noski, ikusten duzunez, bideokamera bat erosi dugu, eta mendik aurrera hau erabiliko dugu. Espero dut, naiz eta oso fotogenikoak ez izan, behintzat arinagoak gertatzea aurkezpen hauek. Bigarren programazio honetan zer hartu kontuan? Bueno, badago hitz bat oso garrantzitsua, estrategiak. Ez izutu, ze estrategiak azken finean teknikak dira. Hizkuntza erabiltzen dugunean, erabiltzen ditugun teknikak. Normalean, gure ama hizkuntzan, horiek erabiltzen ditugu nahi gabe ez gara konturatzen. Baino, hizkuntza erabiltzen ari garenean, edo hizkuntza berria erabiltzen ari garenean, edo ikasten ari garenean, ez gara inkontziente, ez dakigu teknika hauen nola erabili eta horregatik batzutan ondo dago gogoratzea eta freskatzea. Hori egingo dugu, bai mintzamenean, bai entzumenean, bai irakurmenean eta baita idazmenean ere. Adibide bat, adibidez, entzungo dugu testo bat nahiko zaila izango dana, eta konturatuko gara nola, naiz eta hitz bakar batzuk ulertu, gai garen esan nahi dana era berean ulertzeko, naiz eta esan bezala hitz gehienak ez ezagunak izan. Hori oso praktikoa da adibidez azterketan. Horretaz gain, mintza saioan noski bi gai aurkeztu beharko dituzu. Batean oso gai metafisikoa izango da, zenbat dira 5 minutu eta 5 minutu dira zuk azterketan gai baten inguruan hitz egiten eman behar duzun denbora. Orduan, ondo dago hasiera batean kokatzea zenbat dira 5 minutu, ze oso luze egin daiteke eta oso luze egiten zaigu, eta orduan ikusiko dugu nola egin hori arinago izateko, ezta? Eta hainbat ariketa egingo ditugu horren inguruan. Eta bigarren gaia berriz, oso horreixa kontatu beharko duzu bigarren mintza saioan, zen izan den zure azken bidaia. Konpartituko ditugu bidaiak eta nik uste dut gauza politxe atera daitekela. Idazmena berriz, gutun bat idatzi beharko diozu, dendari bati, dendari honek bizitza osoa darama osoan, baino gero eta jende gutxiago joaten zaio dendara eta erabakitzen du istea. Orduan gutun bat idatzi beharko diozu, edo zorionduz, azkenean itxi duelako denda eta jubilatzen delako, edo saiatuz animatzen itxi ez dezan. Ze bestela osoa geratuko da askoz ere pobreago eta bar. Zuk ikusiko duzu, zein eritzi hobesateko erabili nahi duzun. Eta gero ongo dira betiko ariketak, izen sintan landuko dugu, entzun gaiak landuko ditugu, irakur gaiak ere bai, eta hoiz izango da gutxi gara bera programazio honetan topatuko duzuna. Espero dugu ondo moldatzea, eta badakizu, edo zer gauza dela eta harremanetan jarri bai gurekin edo ikaskiderekin. Ikaskideekin. Hauxe da gure lehenengo aurkezpena, barkatuko diguzu.